Zientzia da, proposatu zaien gaia ipuia egiteko. Irati Majuelo daukazue zuen ezkerretara eta Posidonia Australis izeneko ipuia idatzi du. Hazel Luzurragak idatzi du Janez gero eta Aitziber Etxeberriak Terrala. Hirurak ere, gai horri helduta eta etxea gaiarekin ez bezala, irakurri dezuenok ikusiko zenuten oso bakoitzak oso leku desberdinetatik heldu diola eta bide oso desberdina jorratu dituztela gai berarekin, eta hori, bada seinale zenbaterako ematen duen gaiak berak, ez da? Hain zabal eta hain desberdin hartzia. Hori baino lehenago tokatzen dia beti aurkezpenak egitea, ni ja banoa, eta gaina denbora gutxi daukagu, baina eskatuko diet bakoitzari bi hitzetan beren burua aurkez dezaten, hemen orain eta gaur zertan dauden, ze claro, hemen bakoitzak egiten ditugu gauza asko eta justu honetarako, nahi duzuen bezala, nahi duzuen ordenia, Bueno, ni Aitziber naiz, idazlia naiz, normalian, helduentzako novela idaztet, eta gaur zientzia eta sinesmenei buruz hitz egitea etorri naiz. Arratsalde on edo gabon, ja hemen ez dakigu kanpoan zer dan, baina gabon esango dut, ni Hazel Luzarraga naiz, eta itzultzailea ogibidez eta idazlea. Batez be fikzioa eta novela landu dut gehien bat, helduentzako eta gaztentzako ere bai. Eta poesian zeo zer egin dut eta ipuingintzan zerbait, eta hemen gauz, bardin, zientzia eta sinesmenaz berbaitzeko eta alkarren, ipuinen berri apur bat emoteko. Bale, ni Irati Majuelo naiz, Iruñekoa, eta idazlea gutxitan, baina beti liburuen inguruan eta hitzaren inguruan ibili izan naiz, bai itzultzaile edo, literatur kritikari edo bestelako gauzetan, eta oraingoan ipuin batekin hementxe. Eskerrik asko aurkezpenengatik eta berriro lanean jarriko zaituztet, eta irakurri ez dituzuenok ipuiak, batzuk irakurrita izango dituzue eta besteok ez, gonbidatzen zaituztet irakurtzea booktegi puntu eusen daude, pixkat jakin dezazuen zertaz, dijoazin eta ez galtzeko eskatuko diet bakoitzari elkar irakurri zenez, batak bestearena laburtzea 3 minututan. Orduan, Aitziber hasita, Iratiren ipuia zertaz doan konta iguzu? Iratik idatzi du ipui bat, Posidonia Australis izena duna, eta bertan, azaltzea emakume bat, sofan eserita lasai lasai do, igandia da, eta egunkaria hartzeu, eta notizi batek, bere, atentzioa harrapatzeu, ez? Da, kontua da, zientzilariak, munduko izakik handiena deskubritu duela, eta horrek, izugarrizko harridura sortu du, ez? Eta pertsona horri ere bai, eta zein izango, osea, izaki hori, eta landare bat. Eta erabat harrituta geatzea, ez? Eta, landare hori, ai, hastea irakurtzen aber ze landare dan, da urpian bizi dan landare bada, 200 kilometro karratuko zabalera daka, gutxi gora behera 20.000 futbol zelai, 4.500 urtez bizi izan du da, bere kabuz ugaltzea, hori ez du bizitzeko, inorren biharrik, eta, bea horrekin erabat harrituta geatzea, eta harriduratik haserreare, pasatzea, ez? Ze beak pentsatzeu, bea dala emakume bat, 172 zentimetro neurtze ditu, bea txikia sentitzea, izaki horren aurren, utzala eta kalte bera, ez? Beak esaten bezala, beak, ez da bakarrik ugaltzen, ez ditu honek, ez dakit sustraiak nun botako ditun, eta, imaginatzeu, izaki hori, igual, monstruo moduko bat izango dala, ez? Hain hedadura, zabala hartzeko, seguruna higuingarria izango dala, itsas, azpi guztiak eta, bere ganatuko ditula, eta halako, beldur bat sentitzeu. Baina gero pixkanak, pixkanaka, pentsatzeu, igual ez dala hain beldurgarria ere izango, ez? Ta akaso, aukera izango balu, bere etxien izateko, incluso, igual, maitatu hitza ez, baina, hurbiltasun bat sentituko lukela. Eta hortan nahi dela, goatzea, bere garaian izeko batek, Australiara egin zula bidai bat, ze justu Landere hau Australian topatu due, eta oparitxo bat ekarri zeiola. eta opari hori etxien numete galduta dakala. Eta, bueno, topatzeu, eta dia Posidonia australisen haziak. Eta orduan erabakitzeu landatzia. Eta, bueno, hortik aurrera ze gertatzean jakiteko, ba, irakurri beharko zuen. Oso ondo, bai, hortxe utzi zaituztete intrigarekin. Ondo laburtu duzu, Irati? Bai, bai. Ba, guain ariketa bea, Iratik Aselena, zailago daukazu, ze aselena luzeagoa da. Bai, pixka bat, bai. Baina oso ondo kokatua. Orduan, bai, ba, igual ez zaila. Laburpen moduko bat egingo dutea. Ba, Aselen istorioan badago istorio bat beste baten barrenean bezala, izan ere narratzaileak kontatzen du bere herriko batek, zeina munduan zehar asko ibiltzen den, ba, berari kontatutako istorio bat, ez? Eta, bueno, ba, berarentzat, harrigarria da edo, ba, pertsona horrek beti kontatzen dizkielako herrikoei haien herriarengandik desberdin diren, ba, beste herri batzuetako istorioak, bizimoduak eta abar. Eta, ba, bueno, hasten da ia, ipuin hori kontatzen edo istorio hori kontatzen ez dena oso argi geratzen ea benetakoa den edo asmatua den edo zer den. Eta istorio horrek kontatzen du, gizarte distopiko baten bat, azaltzen du, zeina zabortegi batean bizi den, eta bonba euria izaten duten egunero, ba, 10:35etik 12:05 arte. Han hori ohikoa da. Eta, beste ezaugarri bada, ba, bonbak erori ostean janaria egoten dela eta, ba, zabortegiko jende hori, hara joaten da egunero janari bila eta, ba, janaria trukatzen dute haien artean, janaria trukatzearekin ere sexua ere trukatu daiteke, eta bueno, pixkat horrela bizi dira. Aisialdia ere zabortegian egiten dute, dituzte dantzaldiak, gauzak, bueno. Eta, bueno, ba, egoera hori pixkat apurtzen da iristen denean, gizon bat, ba, leku hortara, eta istorio honen protagonistarentzat arrotza da, ez? Ongi jantzita dago, ematen du ez dela oso ongi ulertzen haien mundua nolakoa den, eta ba, iruditzen zaio kanpotik etorria dela. Gizon hori ikerlari bat da, kanpotik, zabortegi kanpotik, ez dakiguna zer den, joana dena hara, zerbait ikertzera, baina, pixkat galduta dago, eta egoten da, ba, protagonistaren atzetik, ba, galdetzen, ez, zein diren haien ohiturak, zergatik egiten duten hori, zergatik dagoen bonba euria, eta, ba, bueno, galdetegi horrekin pixka bat zalantzan jartzen du protagonistaren, ziurtasuna, ez? Osea, bera beti jaio izan da zabortegian, bere bizitza beti horrelakoa izan da, eta batean kanpoko pertsona horrek, ba, desegituratzen du pixka bat bere bizi estiloa edo. Eta, bueno, ba, pixka bat zintzilik edo zalantzan geratzen da pixka bat zer gertatzen den amaieran, baina bai, ba, ikerlari hori hasten dela konturatzen hortik ezingo dela joan, ezingo duela ihes egin, eta, ba, ez dakit, ohitu beharko dela edo zabortegian bizitzera. Hori da, ze moz, Asel, ondo. Bai, ez da? Bai, oso onak zeate, laburtze pasada bat. Eta falta zaigu orduan Aselek, laburtzea Aitziberrena, terrala. Bai, Aitziberrena terrala da. Niretzako lehenengo gauza esan terrala berba ez nauela ezetuten, beraz, gure ehun hitzen hiztegirako nik uste duguna hor, apuntatu, ehun hitz horren barruan terrala. Bueno, ipuina abots bitan daue kontatuta, itsasoko, herri baten, kontatzen da, imagina dezakegu, ba, herri txikian on gitxi gora danok elkar ezagutzen dauen, eta hor, pertsonaia nagusi bi dauz, eta hirugarrena da absentzian dagoen, pertsonaia bat, dauela denbora bat hil dana, eta ikusten duguna da herri horretan tragedia bat gertatu dala, eta horren inguruko arinen artean, badauz honek protagonista biak, Mara, ni oso txarra naiz, Mara da emakumea eta Erik bestetik, eta bakoitzak kontatzen dau pelikula apur bat bere aldetik, ezta? Eta hor ikusten da, ba, bueno, herrian dagoen. gatazka bat eta interes eta mundu ikuskera gatazka bat dana azken finean, ezta? Marak galdu zauen bere gizona, Eneko, itsasoan, ferri baten urten da, Galarrena, Terrala, Enbata, da, ez dana, egon zan egun baten, eta berak errua botatzen dotza, ba, Eriki, Erik da alkatie, eta, bueno, zergatik, apur bet, konpainia berak zalantzan ipintzen dau ferriaren izatea bera, ezta? Eta badeko herria, itsasoa, ohitxurak aitzuteko beste modu bet, eta bestetik dau Erik, alkatie, dagona hor ataka baten, ba, bueno, ba, beran proiektu izarra da ia hori ferriaena, eta bera pentsaten dau errua izan zala Eneko zan kapitaina, ferri zen, hil zan bakarra, eta bueno, hor dauz, ezta, horrek, hausnarketak paraleluan. Zer gertatzen dan, guztia ez daukazu kontatuko, baina niretzako oso interesgarria da ikusteko, azken finean bizi komunitarioan proiektu bi aurrez aurre, ezta? Batentzako zer dan aurrera bidea, apur bet gure sistema honen bidea, ezta? Ekonomikoki zelan pentsatzen diezen gauzak, onura ekonomikoak norentzako, eta aurrera bidean ikuspegi hori, eta bestetik hori izango litzateke Erikena, eta bestetik Mararena, da, ba, bueno, pentsatia hor badabizela, arriskuan imintzen euren bizimodua, jendearen bizitza, eta, ni oso identifikatuta sentitu naiz, hor imaginatzen dut irakurle bakoitzak ikusiko dauela modu, egingo dela bere irakurketa, baina ni batez be empatizatu dut Mararen sentipen horregaz, askotan borroka baten gauzenean, batez be sistemaren kontrako borroka baten, eta, sistemak zelan lortu leikien gure inguruan bakardadea lortzen, ezta? Geure burua eta geure ideiak be zalantzan imintzen. Azkenian, zuzen nabil borroka honetan, ni nahi pinporta bat eperdien inguruko guztientzako arrazoia beste guztiek dekoie, eta hor, ba, bueno, ni sentitu nahi, ba, Bermeo eta Urdaibai inguruan dekoguzen, borrokak, ba, gaztelugatzeren inguruan dauzenean, eta sortzen dira borroka batzuk, baina ez dakit, agian neuri bete dut tokatzen datalako, bai idazle moduan, bai nire anarkisten artean, feministen artean, nire herrian, toki guztietan beti izatea apur bat dinezuna, jo, zer nabil, mundu guztiari mundu guztia izorratuten beste barik pentsatzen dotanaren, sinisten dotanaren alde egin behar dudalako. Eta niretzako oso ondo islatuta dau, joko hori, mundu ikuskera bi, aurrera bidea zer ete dan, komunitatea zer ete dan, eta horren aurrean ze jarrera dekogun eta sistemak zelan ixten dozkuen edo ateak zabalik edo itxita jarrera bat eukitzeko edo beste bat. Hori apur bat nire irakurketa eta laburpena, zelan amaitxu hori beste kontu bat da. Ba, bai, ba, bueno, zure konforme gelditu zara egin dut laburpenarekin, benetan bikainak hirurok, hori, ja badakizue, non dauzkazuen osorik irakurtzeko, eta bota dezu zuk ja hasteko, bideari lehenengo pausua emateko, ez, aurrera bidearekin lotu dezue zue biok, zuen ipuia zientziatik, pentsatzen dut, ez? Zientzia, ba, pixkat, identifikatu duzue teknologiarekin edo aurrerapen teknologikoarekin, aurrerapena ez dakit zergatik esaten den, ze igual ez da aurrerapena, ez da? Hori izango litzateke igual, baina garapena edo deitzen zaionarekin. Zure kasuan Aitziber da, oso, ba, oraintxe bertan, gerta litekeen zerbait, eta zurian berriz ja da etorkizun batian, ez dakigu zenbateraino daon urruti, baina etorkizunean. Zuk nola ikusten duzu? Aurrerapenak uste duzu kaltea dakarrela berez? Edo gehiago da ez dezula uste beti onerako izango denik, edo, zer nahi zenun hor erakutsi? Nik uste dut, aurrerapena berez ez dala beti ona. Ez que nik iruditzen zait gauza bat berez izan, igual jo aurrerapena izatea hau beste zerbait. Ez da berezkotasun on hori ez daka. Gauza on asko eduki litzazke, baino gauza txar asko ere bai. Eta askotan erakuste zaigu bakarrikan euki ditzazken alde onak, baino alde on horiek ez dira beti lortzen. Eo alde on horiek izan leizke pertsona batzuntzako onak izan leizke, baino beste batzuntzako ez. Eta azkenian ikuspuntu o ikuspegi bakar bat eskaintzen zaigu askotan, eta aurrerapen horrek dakarzkin gauza onaz aparte, normalien beti ukitzen ditu baita ere gauza txarrak. Eta gauza txar horiek o ez dira esaten, o izkutatu itea, ez? Eta gauza txar horiek nik uste baita ere erabakiak hartzeko orduan, ba, kontuan hartu behar diala. Eta hortaz gain, ba, ikusi behar da aurrerapen hori zeinentzako da, zeinek eramateu aurrea, ze lortu nahi da, eta batzutan igual, talde batei o gizarte batei o esate zaio, beitu, hau da aurrerapena, bai, baino guk, talde horrek aurrerapen hori nahi du. Ze batzutan, aurrerapenen izenian emateu, ba, dana balizkoa dala, ez? Eta nik uste dut, holako erabaki gehien bat, erabaki sakonak dianean, o jende asko eragingo jonian, o, ba, konsenso minimo bat izan beharko lukela. Eta iruditzen zait askotan, ba, konsenso hori ez dala ez bilatzen, ez aurkitzen. Eta hor, ba, gatazka asko sortzeiala. Eta pixka bat horren inguruan, batzutan erabaki gehien bat garrantzitsuak hartu baino lehenago, ba, hausnarketa bat eman beharko litzakela. Bai. Adibideak bertan dauzkagu, erraustegia izan daiteke hementxe bertan, Zaldibarkoa ere, ba, bueno, ba, zure ipuian bezala badao hor heriotza, ez da? Bai. Eta justu zabortegia izango litzateke zurekin lotzen dana. Ze kokatzen da zabortegi batian. Bo, ni asko, ba, ez dakit, Octavia Butler edo ekarri dit burura guztiz, osea, ba, ez dakit, segituan sartu nintzen, eta bai, osea, egin zitzaiten, ematen zun, ezagutzen detela. Ez dakit, zuk ere eduki dezun nonbaiten zergatik jo dezu horrea zabortegira? Zaldibarrekin akordatu zinen? Ez, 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 ez. Bueno, gero berba ingo dugu zientzia eta sinesmenaz eta hori, bai. Baina ez, berez, gainea, berez ipuina ez dauko, nuke esango etorkizunean danik, da ez leku eta ez denbora bat. Ados. Izan liteke hori bai, 20. mendetik aurrera, gauza, holako gauza industrialak, holako zaborrak sortzen diesenetik aurrera. Edo denbora berean beste mundu paralelo batean, ez da? Ez denbora baten. Eta berez honen, oinarria, honen lehen hazia dago, ba, justu aurten, argitaratu dutan Esan gabe doa novelan. Eta hor agertzen dira pasarte bi, horko pertsonaia batek ipuin bat idatzi gura dau, eta hor deko eta hor geratzen da, eta horrek pasartiek idatzi nebasan duela urte desente Buenos Airesen, eta itzi nebasan ja novela horretarako, eta banekien momenturen baten hortik sortuko zala, eta orduan hasierako narratzailea be da esan gabe doako Simon narratzaile hori, ezta, fikziozko idazle hori. Baina ideia batez be, holan etorri zen irudize, euri bonbana, eta lehenago, janari eurize, eta niretzako gure gaur egungo mundua da. Pentsa leik, Europa bera, baina batez be, metafora edo, ba, itxo, irakurle bakoitzak, topako tzale esan nahi bat, baina ni batez be ikusten dut, apur bat irudi, metafora eser moduen, gehien bat gure zabortegi hori da hirugarren mundua. Pentsa daike Afrika bera, ez da, guk ze deitzen dugu, bueno, oso eskuzabalak garenez, hemen ja guretzako zaharkituta dauzen gauzak, badeko je bigarren bizitza bat hirugarren mundu horretan, eta bitxu ze mesede egiten dotzegun, ez da, gure zaborra bilalduten, edo gure zabor radioaktiboa, edo ara, ez da. Gero, badekoguz gure gobernuz kanpoko erakundeak, guztiz mendeko bihurtzen dauriezenak holako herrialdeak, orduan hor dator zerutik laguntza. Ze gu oso esku zabalak gara eta hor dator laguntza, ez da. Eta gero gu saltzen dotzeguz gerrak eta armak, ez da? Hor dau dana, ez da? Orduan, zabortegi horretan zer falta dan, zer dan etxe, zer falta dan, bueno, gizonak falta dira. Bai. Zergatik gizonak? Ba, bueno, agian pentsa dugu zelan eitzen dugu gizonen lapurreta lehenengo mundutik, eskulan merke hori behar dugulako. Gauza asko falta dira hor, eta, bueno, hor danak dira apur bet, zeren, irudia, Nik eron harrapatu ezta? horregatikan faltako zianik gizonak, horregatik da? Bueno, izan leike, hori da irakurketa bat, Bale, baina hori da irakurketa bat beste asko, leitzekez, hori da posible bat. Beste irakurketa bat deitzen baduzu, seguru hori ere. Osea, azkenean idazlea ez da irakurketa posibleen jabe, ba, eta askotan berak be pentsatu behar dau zergatik idatzi dauen hori, ezta? Eta batzutan hausnarketa be gerora etortzen die zergatik kezka hori. Baina niretzako da batez be gaur egun bizi gara, esaten da, historiako garairik zientifiko, teknologiko, arrazionalenean, eta dekogu mundua da inoizko irrazionalena, eta zientzia eta teknologia horren bidez imini dugu lehen aldiz historian, ez bakarrik zibilizazio oso bat, gizateria osoa, planeta osoa suntsitzeko arriskuan. Eta bihurtu dugu zabortegi bat, ezta? Arrazoiaren izenean, ezta? Eta apur bet horregatik hor agertzen da ikerlari hori, hara bialduta, ba, bueno, askotan ze zientzian be hainbat abots dauz, baina abots deserosoak gauza guztietan, ba, venga, desagertu hortik, ezta? Desagertu hortik, ze, ez dago zientzia bakarra, ez dago teknologia bakarra, eta bueno, hori dana dago hor sartunda, ezta, apur bat. Bai, bai. Zuk, beste bide batetikan jo duzu guztiz, eta, claro, ba, hori da, gizonen faltaren irakurketan eria, ba, beste bide batetikan joan da guztiz, orduan, oan esatera nuana ja, ez dakit, asmatuko dudan, esango didazu zuk, baina bai iruditu zait, Posidonia australisen, aurkikuntza eta, bueno, jakitea hor dagoela, ze ez dut aurkitu, lehendikan zeon. Hori da Amerika deskubritzea bezala, ez, han zeon. <laughs> Deskubritu. Bai iruditzen zaidala, ba, pixkat, ba, Darwinek esan zunean bezala bizidun guztiok gatozela, jatorri berberetik, edo, ba, eguzkia dela, ez, ba, eguzki sistemaren zentroa eta ez lurra, horrelako iraultza bat edo sentitzen du pertsona horrek jakiten dunean, izaki bizidun, ahaltsuena ez dela, gizakia, baizik eta landare bat. Hortik doa, zure gogoeta? O? Bai, bueno, ez dakit. <laughs> Bai, bai. Osea, nik nei sortzen zidan pixka bat gatazka gure gaiak. Ba, ez dudalako oso gertukoa sentitzen alde batetik, baina bestalde, ba, iruditzen zitzaidalako askotan, planteatzen dela kontrakotasun batetik, ez? Zientzia versus sinesmenak edo arrazionaltasuna versus irrazionaltasuna, eta, ez nion hortik heldu nahi. Osea, zen gaina iruditzen zait ez dela guztiz erreala, ez? Baizik eta guk eman diogun, esanahi bat. Orduan, bilatu nahi nuen gai bat edo zerbait non, bi elementu hauek agertzen ziren, ba, ez dakit, elkarlanean edo elkar nahastuta. Eta, bueno, iruditu zitzaidan horietako, ba, esanguratsuenetako bat zela, ba, gu gizakion kontraesanak berak, ez? Osea, guk geuk sortu ditugu kategoria horiek eta, ba, gure kontraesanetan, ba, hortxe bertan daude, ez? Gure egunerokotasunean, gure bizitzetan. Eta, ba, bai iruditzen zitzaidala kontraesan handi bat, ez, ba, bizi dugun antropozentrismoa, ez? Ba, nola jartzen dugun gure burua, unibertsoaren erdigune, modura, ez garenean, ba, ez dakit, gehienez ehun urte bizi den izaki bat baino, ez? Eta, bueno, hortaz aparte, nahi nion pixka bat, umoretik heldu, ironia asko duen ipuina da, ipuin absurdotik edaten duen ipuina da, pixka bat irreala, pixka bat reala, ez, ba, jolas hortan. Eta orduan, ba, personajea ere, ba, pixka bat, ez dakit, gizajoa edo <laughs> dramari gabeko gizajoa edo akastuna edo pixka bat, bueno, hortxe dago, ez dakila zer egin pixka bat bere bizitzarekin, ez. Eta, hori, eta gero, era berean ikusten nuen, ba, bi elementu horiek bai, uztartzen zirela aparte, ba, gure gorputzetan, ez? Eta igual hemen gehien bat nabaritzen da sentimenduekin daukan prozesu hortan, ez? Nola, ba, pixka bat, naturak interpelatzen duen bera, ez? Agertzen zaion hor notizia eta horrek deskolokatzen du, Eta horrek sentiarazten dio bai amorrua, haserrea, beldurra, maitasuna, ez? Dauka hor landare horrekiko bat batean kriston, bueno, obsesioa ere bai. Eta hori sentimendu horietan nola ere kontraesanak sortzen diren, eta askotan edaten dute zientzialariek egindako txostenetatik, baita ere zientzialariek sustatutako harridura horretatik, beste batzutan gehiago sinesmenetatik, bueno, ez dakit, pixka bat nahi nituen elkarrekin jarri eta ez hain kontrakotasunean edo eta, bai, hori da atera dena, ez dakit. Bueno, behintzat, planteatuta zeon bezala nola zan sinesmenak eta zientzia. Bai. Bai, baina gehiago diot gizartean, ez? Bai, ulertu daiteke horrela. Jo, akordatu naiz esan dezunean, garai arrazionalena bizi deguna, aurten argitaratu da ikerketa bat, egin dute, dauden argitaratu diren testu guztien irakurketa, lexikoa, ez da, orain adimen artifizialeko tresna hauekin oso erresa da hori itia, eta 1850etik 1980ko hamarkadara arte, ikusi izan nola, sentimenduekin zerikusia daukaten hitzak, juntzian jaisten eta arrazionaltasunarekin zerikusia zeukatenak igotzen, 1980ra arte. Hor aldaketa gertatzen da, joera aldaketa bat, eta hasten da emozioekin zerikusia daukatenak igotzen eta objetibotasuna jaisten. 2007an areagotu egin zan hori. Koinziditzen du krisiekin, krisi garaiekin. Eta oraintxe bertan, bizi gea egia ostearen garaian, zeinetan, egitateak baino garrantzia handiagoa daukan emozioak zer sentiarazten duen, ez? Eta zer eraginkorragoa da emozioei dei egitea arrazoiei baino. Orduan, pixka hori ere dago kontraesanean, arrazoiaren mendea bizi degula. Ta, osea, kontraesanez beteta gaudela, ya está, sin más. Hori, ez, baina, ez? Oh? Bai, bueno, hartzen badugu apur bai zientzia, gaia hori zientzia eta bai, hori, baina horri lo, eske horri lotuta dago. A ber, gu bizi gara duela milaka urte hasi zan gerra kultural eta ideologiko baten barruan, eta ez da, amaitxu ez dana, ez da. Hor hasi zan, Europa mailan behintzat, hasi zan herri indoeuropar, patriarkalen, inbasioak hasi ziren. Eta orduko herri matrifokalen gainien hasi ziren, sartzen, ezta? Eta menderatzen, euren artean euskaldunok, ezta? Hori arkeologikoki nahiko aztertuta dau. Eta harrezkero badau gerra bat, eta niretzako zientzia sinesmen bat da, ezta? Eta zientzia esan jako hainbat gauza desberdini historian. Platon eta Aristotelentzako euren pentsamendua zientifikoa zan, San Agustinen La ciudad de Dios da zientifikoa, Amerro, zera, zean da, barkatu ez, Amerro, Maimonidesentzako, judutarrentzako, bere liburua da zientzia, eta zientzia kasu horretan da jainkoaren liburua dinoena egiaztatzea errealitatean. Orain zientzia esaten dotzegu gaur egungo pentsaera arrazional bide jakin bati, baina hori be da gaur egungo sinesmen nagusia, baina sinesmen bat. Eta askorentzako gaur egungo erlijio nagusia, ezta, da zientzia. Eta hor, justu dau, ikusten dugunean sorgin ehiza eta hori guztia, hori izan zan gerra horren barruan sartzen dana, zer egin da historikoki, herri patriarkalek zer egin dauie? Gizonen nagusitasunagaz etorri da arrazoiaren nagusitasuna. Eta orduan emakumearen pentsamendua beti zan intuitiboa, hori ez da adimena, da intuizioa, ez da. Eta claro, herri matrifokaletan sinisten zauien ume tokia zala pentsatzeko toki bat eta beste modu bat pentsatzeko toki bat. Gure gizartean emakume galdu duzue guzti zuen harremana ume tokiagaz, ezta? Orduan hor dau talka bat inoiz amaitu ez dana, eta orduan erabaki da hau da arrazoia, hau da irrazoia, ezta? Eta holako banaketa bat egin da, eta orduan, gailurrean imini da, pentsamendu zientifikoa, baina kontua da Pentsamendu zientifiko horren bitartez ez dugula lortu, ez gizakia hobeto ulertzea, ez gure unibertsoa hobeto ulertzea, ez gu unibertso hontan ze pintatzen dugun hobeto ulertzea, eta intuitiboak ei ziran gizarte atzeratu haiek askoz argiago aukian zer zen gizakia munduan. Ezta? Gizakia zan bere ingurunearen parte bat, ez bestea baino garrantzitsuagoa, eta hor ikusi behar zauen harmonia horretan zelan bizi. Beste kultura zan hierarkikoa eta zan menderakuntza. Gerlariak eta horretan gauz dana da hierarkia bat. Eta zientzia modernoa da guztiz autoritarioa, guztiz hierarkikoa, eta imintzen dau arrazoi mota bat besteen hierarkizatzen dau arrazoia be bai. Eta orduan, honek ez dau balio, honek bai. Eta gero askotan topatzen dira sinismen zaharrak ziren gauza batzuk gaur egun bat-batean, ai ba, zientifikoki probatzen dauie zuzen egozala, ezta? Baina zientziak bere zigilua imini artien hori ez da existitzen. Da? Orduan, zientzia zer da? Gaur egungo sinismen sistema nagusia. Eta ni ateoa naiz sistema guztietan, beraz... Anarkista, hobe, anarkista on bezala, besteik ez genuen ber. Zuek nola ikusten duzue? Bat egiten duzue bere ikuspegiarekin, bereiziko zenituzkete zientzia eta sinesmenak, edo zientzia sinesmenaren, sinesmen mota bat bezala hartzen duzue baita ere, edo? Nei iruditzen zait, azkenian sistema desberdinen aurrian gauela. Eta pentsamendu bakoitzak bere sistema eraikitzeu. Eta oraingo zientzia honek, bueno, guk hemen gure mendebaldeko, bueno, Europan, Estatu Batuetan da bizi dugun zientzia horrek, arrazoia da bere puntu nagusia, ez? Da orduan, o bai sentimentua dianak, o beak askotan kontabilizatu ezin dun, o analizatu ezin dun guztia, ba, geatzea bere esparrutikan kanpo, eta gaina erabaki du, beak ezin baldin badu kontabilizatu, ezin baldin badu kontrolatu nolabait, ba, ez diola balio, ez dala balizkua, eta seguru, bueno, egia da no ez, zientziei ez dut uste gehiegi, axola zaionikan. Beak ber du, bere sisteman barruan sartzea, ez? Eta aldiz, ba, Azelek esatezuna, ba, beste kultura batzu dauela, o lehenokuak, o hor gehiago zan, beak esate dituen galdera, leheno filosofian barruan, o sartze zian, galderak, ez? Ba, gizakia zer dala eta dau munduan, o zergatik gau hemen, o zein da gure funtzioa, o, ez dakit, galdera modu hortako galdera gehiago itezia, ba, bueno, ba, ja, Platonea eta horrea jute baldin bazea, ez? Zan mundua, gizakia eta mundua ulertu, baina gizakia zan, ba, hor, erdian zeona. Gaur egunen, zientziak nik uste dut, guk ulertzen dugun zientzia hori deshumanizatu egin dela. Ez dula gizakia, erdian jartzen ulertzeko moduan, ba, lagunduko, bere helburua gehiago da, ba, bizitza hobeago bat eukitzia, ba, gauzak erraztu, o, ba, bueno, ni osasun mundutik nator, ni farmazialaria naiz, da nik mundu hori ezagutzen, ez, da, ba, bale, ba, tratamentua daue, bizitza hobeago bat, baino, zu gero jendeakin hitz egitezunean, askotan jendeak benetan eskertzeuna da, zu bea entzutia eta beak dazkan kezka horiek, saiatzia, azaltzen o esplikatzen ze nei askotan ni parafarmazian no, ta jendia etortzen zait, bitu medikuan joan naiz, analizia egin dizkit, ta hau eman dit. Ta esplikauko iazu, ze bea horren horiei begira zeon eta ez dit, ez zakan denborikan esplikatzeko. Ta orduan, zientzia honekin duna da baita ere, bueno, zientzia honek eta, osea, hizkuntza berezi bat daka. Eta orduan, hizkuntza berezi hori ez bazu ulertzen, erabat kanpo geatzen zea, eta ez jakin bezala geatzen zea. Eta orduan hor, nere ustez, ba, arrakala bat sortu da, o zuk zientziaren hizkuntza hori ulertzen ez baldin bazu, erabat, kanpo geatzen zea baita ere, eta gaina sentitzen zea ez jakina. Ta nik beste sinismen hauek lehenokuak eta, ba, ez dut uste sentipen hori sortze zuenikan. Bueno, boterearekin lotzen da, ez? Hizkuntza propioa izatea, ba, abokatua daukaten bezala edo apaizek daukaten bezala beren, esparru dabe. ez? Irati zuk? Bueno, ez dakit denbora dagoen ze ari dira. Ah, 5 minutu dazkau, 5 minutu dazkau. Nola ratu bat, ja. Claro, tarteka begiratu inber nun, baina eske oso interesantia iruditu zait esaten nahi diana. Irati, korri, 5 minutu. Bai. Bueno, ez dakit. Eske oso labur gelditu. Oso gai handia da, hola, ez dakit. Ni transhumanismoa nahi nun sartu, ez akabituko. Zerbaitetan sartzeko. Eta, osea, ni, ba, nire ipuineko pertsonaje hori bezala nire txikitasunetik, ez? Baina bai Ba, Aitziberrek aipatzen zuena, ez? O igual, bai teknifikatu dela asko zientzia, ez? Eta gaur egun daukagun irudi hori, ba hori, oso dualista egin dugula, arrazionalki, ez? Ba, gizakiok dualismoan oinarritzen ditugu, ba, sortzen ditugun kontzeptu asko eta hemen ere ez, horren sustapen bat dagoela iruditzen zait, ba hori, ba, zientzia zerbait objektiboa, neutrala, zurruna, zehatza bezala ulertzeko, eta sinesmena, ba, ez, subjektiboa edo esan duzun bezala, ez, intimoagoa, aldakorra, zehatz-gabea, bata errealagoa, ez, eta bestea irrealagoa bezala. Eta bueno, ni egia esan ez nago ados horrekin, baina osea, ez dut desadostasun hori ere erabili nahi zientzia auzitan jartzeko, osea, uste dut, ba, gure gizartearen oinarrietako bat dela, ez, eta hortik abiatzen direla, ba, gauza on asko, ez. Baina bai, ez nagoela ados dikotomia hortan, osea, iruditzen zait askoz, ba, bueno, definizio zabalagoa dutela bi kontzeptu hauek eta elkar gurutzatzen dutela, gure bizitzetan erabat. Bai.